Gaur hemen Nafarroako Unibertsitate Publikoan elkarrateratze bat deitu dugu, ze izan ere azkeneko astetan Palestinar herriaren egoera asko larritu da, eta horregatik ba ikasle abertzaletik mobilizazioak deitu ditugu Euskal Herriko lau hiriburutan, Palestinar herriari babesa eta elkartasuna adierazteko, Israelgo estatua naiz eta honen konplize diren instituzioak seinalatzeko. Bestalde salatzea gobernu ezkertiarrak eukion jarrera, bi aldek berdin duz eta posizio ekidistante bat hartuz, baita salatzea NATOkin aurrea ematen nahi dan politika ekonomiko eta militarrak, eta horrek Israelen estatua legitimatzeula eta palestinarra autodefentsa saboteatu. Beraz, hoi salatzea eta bestalde deitea 30en Bilbon deituan manifestazio nazionalea. Hori batez ere instituzioak hartu duten honekiko papera salatzea, ze izan ere Espainiako gobernu ezkertiarrak bakearen aldeko mezu ekidistanteak zabaldu ditu, eta adibidez, Nafarroako Unibertsitate Publikoko bezalako instituzioak konflikto honen aurrean neutraltasuna adierazi dute, gu ulertuz genozidioaren konplize izan da.